Baina gurea, bere sortu 1957 urtean sortu zen. Eta sortu zanean, bere egoitza, lokala eta ekintzak egiteko tokia eta basilikean bertan eukan. Basilikako aldameneko bertan lokal batzutan eta antze batzen ziren, euren liskizunak edo liskizunak baino euren ekintzak antolatzeko eta baina, Franco hil zen urtean, 1975 urtean, transizioagaz batera eta, hau izan zen aldaketa zuketanik eta beste asko gogoratzen dugu ondo, denbora ere zelako denbora mugituak izan ziren arlo guztietan, baita arlo Elizako arloan edo arlo religiosoan ere. Eta hori zala eta kofradietan Bilbon beherakada handia egon zen. Eta gure kofradia desagertu egin zen. 1975 urtean. Eta handik eta 20 urtera, 1985 urtean, barriro sortu zen kofradia. Barriro sortu zen, eta barriro sortu zen, lehenagoko kofrade batzuk eta gero jente barria, alkartu zalako eta esan ebalako, hau kofradia, hau barriro ipini bat dugu martxan, eta hau eta beste, eta horita. Eta hasieratik izan zen bi izena bikoitzakoa. Gloria, gaintza eta penitentzia. Naiz eta izenean bakarrik esan penitentziazko aikua, mandat penitencial de Nuestra Señora de Begoña. Orain ere, gure izen ofiziala hori da, harik eta hori, bersortze edalako prozesu hori burutu egin.